aurten 14. ikasturtea da, Tolosako herrian, hiru ikastetxe elkartu ginela proiektu komun bat osatzeko. Emozionalki, bere koste bat izan zuen, esperientzia paregabea izan zen. Harrotasunez esaten dugu eta ez harrokeriaz, gaur egun hirukide erreferente dela zenbait arloetan, hezkuntza maila. Hau, ezinezkoa izango litzateke, bertan lan egiten dugun eta komunitatea osatzen dugun guztion implikaziorik gabe. Ikasle, irakasle, familiak eta kanpotiko zenbait erakundek ere ematen diguten laguntzaz. Gu beti prest gaude, gugana hurbiltzen den guztiengatik ikasteko. Eta hori da saiatzen garena. Zer esanik ez berritzegunetik ere, hemen ere badauzkagu berritzeguneko ordezkariak ere, horiek ere guretzako babes handia izaten da. Eta hirukide sortu zenetik, garbi genuen gure ardatz estrategiko importante bat izan behartzula bizikidetza. Bizikidetza positiboa. Eta hortan, hasieratik ari gara lanean. Gaur egun egin dugun ibilbidearekin, nolabait askotariko adimenen paradigmaren inguruan ari gara lanean. Eta adimen horien artean, 9 adimen horien artean, hor dauzkagu adimen intrapertsonal eta interpertsonalak. Horiek osatzen dute adimen emozionala. Guretzako hain garrantzitsua den adimen emozionalen formazioa. Adimen emozionalean hasi ginen 2004an ingurun, hor gainera guri parean, suertatzen zaizkigu zenbait kontu importanteak edo aberatsak izan direnak. Eta garai hartan ere, Gipuzkoako Foru Aldundia, Jose Ramon Gurridi buru zela, hor apostu bat egin nahi zuten Gipuzkoa izan zedin adimentsu emozionalki. Eta hor, beraiek zenbait proposamen egin zituzten eta guk heldu egin genien eta irakaslegoaren formazioarekin hasi ginen. Zer ikusi genuen honekin? Hezkuntza mailan, irakasleok formazioak jasotzen ditugunean, askotan, badirudi formazioa jaso bezain pronto ikasleekin segituan lanean hasteko direla. Hemen garbi ikusi genuen, adimen emozionaleko formazio hauek jaso genituenean, zein garrantzitsua izan zen gutako bakoitzarentzat eguneroko bizitzan. Guk esperimentatu izan genuenean, gure familian, gure lagun taldean, gure lankideen artean, zeinen garrantzitsua izan zen, orduan hasi ginen ikasleekin lana egiteko asmo horrekin. Asmo horren barruan nahi genuena zen programa sistematizatu bat eta programa hori etzen existitzen. Bat zeuden internetean ere zenbait material adimen emozional lantzeko, baina etzegoen ezer sistematizatuta. Orduan, ikastetxeko 7 lankide hasi ziren programa hori osatzen. Urte eta erdi inguru egon ziren 3 urtetik 12 urte bitartean programa hori pixka bat jorratzen, lantzen, experimentatzen eta hori. Hori horrela izan da, 2008an ja Foru Aldundiak egintzuna zen argitaratu eta ikastetxe guztietara doain banatu zuen. Programa hori ikastetxetara iritsi zenean 2008an, ni pentsatzen dut beste zenbait gauza bezala apaletan han geldituko zela. Kasualitatez, duela 2 urtetik honea, dei asko ari gara jasotzen ikastetxe desberdinetatik. Bai Euskaditik eta bai Euskaditik kanpo material horretan interesa azalduz. Eta guk esaten genuen, urte batzutan inork ez du ezer aitatu kontu honen inguruan eta batean nolatan azkeneko 2 urtetan interesa. Komentzituta gaude, gu hasieratik komentzituta gauden adimen emozionala
dela oinarri oso garrantzitsu bat, baina guk ez genituen datuak hori abalatzen zutenak. Baina gaur egun, neurozientzian egiten ari diren aurrerapenak, eta horten aritze, Anasagastik asko daki, eta hor egiten ari diren ikerketak hori abalatzen dute. Eta hori ez da ja ikastetxe batean dagoen susmoa edo ikastetxe batean sinisten dutena. Hori zientzia da. Eta horrek bultzada handia ematen ari zaio adimen emozionalari. Kideren aurkezpena esan dut. Gure helburua beti da, gure ikasleek gatazka bat izaten dutenean, erraminta edo tresna batzuk izan dezatela, gatazka horri aurre egiteko. Guri toki askotan esaten digute, zuen ikastetxean ez da gatazkarik egongo. Hori absurdo bada. Gure helburua inoiz ez da gatazkarik egotea. Hori ezinezkoa da, bi pertsona dauden momentutik, gatazkak beti egongo dira. Gure helburua da, lanabes kaja bat, erraminta kaja bat izatea, gatazka dagoenean erabili daitekeena. Honekin, 2005an, hasi ginen adostokiak erabiliz. Gazteleraz, rincón del consenso esatzen hori. Hau ere egin genuen kopiatu. Guk ez dugu ezer inventatu. Guk ikusi egiten dugu, kopiatzen dugu, baina ez dugu egiten gaur egun modan dagoen korta-pega. Egiten dugu korta y adapta. Ze guk gauza bat ezagutzen baldin badugu, gauza bakarra da gure ikastetxea. Eta garbi daukagu ikastetxe guztiak desberdinak garela. Orduan, gu saiatzen gea, ikusten dugun hori gure eskolara egokitzen. Eta hortik zehar juten garenean ere, beti esaten dugu, gu ez galdituak ezertan, gu bakarrik gure eskola ezagutzen dugu. Gure esperientzia baliogarria baldin bada beste norbaitentzat, primeran. Adostoki horiekin hasi ginen gela batean. Adostokia da, batzuk ikusiak izango dituzue, txoko batzu dira, non belarri bat eta aho bat izaten dute. Eta horrek simbolizatzen du, gatazka duten bi pertsona juten direnean, batek hartzen du belarria eta bestek ahoa. Pentsatzen da ja, imaginatzen izaletea, zeinek hasi beharko duen hitz egiten. Baina besteak entzun egin behar du. Hori da askotan falta zaiguna, entzutea. Hitz egiteko beti goten gapres, baina entzutea. Orduan, hor, estrategia izaten da, batek hitz egiten duenean bestek entzun, eta azkenean adostasun batera iritsi. Eta adostasun horri jarraipen bat eman bertzaio. Gaur egun, HH-ko 5 urteko gelan, adostokiak daude, gela barruan, lehenago ez dauzkagu 4 urteko eta 3 urteko geletan, zer pentsatzen dugu evolutiboki ez dugu egokia ikusten, ez dugu esaten ezin denek jarri, eta gero dauzkagu lehenengo ziklotik aurrera pasilloetan. Formato desberdinetan, evoluzio bat daramatelako. Bai ikusi genuen, gatazka guztiak ere etzi dela bideratzen adostokidan, asko bideratzen dira. Eta gu heldu hoi, arraroa egiten zaigu, zaila egiten zaigu sinistea nola ikasleek adin hauetakoak kapazta diran beraie bakarrik adostasunak lortzeko. Arraroa egiten zaigu, askotan helduok ez gara kapazak izaten. Hori da aldatu nahi duguna, kultura hori, beste erramienta batzuk. Ikusten genuenean gatazka guztiak ez zirela adostokietan bideratzen, pentsatzen genuen beste urrats bat eman beharren geundela. Urrats horrekin hasi ginen bitartekaritza eredu bat aztertzen eskolarako. Pedagogi taldean ikusi genuen, eta pentsatu genuen bitartekaritza zerbitzu bat montatzen, antolatzen jutea, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailan eta DBH-ko 1. eta 2. mailan. Gaur egun horrela daukagu. Aurten izango da 7. ikasturtea, ikasle bitartekarien zerbitzua daukaguna. Funtzioak, lehen hezkuntzako bitartekarien funtzioak eta DBH-koak ez dira berdin-berdinak. Formazio bat jasotzen dute, 14-16 orduko bitarteko formazio bat jaso dute, aurten, eta beti formazioaren bukaera egiten dugu ekitaldi honekin. Zertarako? Guri importantea iruditzen zaigu
Ikasleek ikusteko eskola dela gizarteko ente bat. Eskolan egiten diren gauza dela gure egunerokoan daudenak. Eta guretzako importantea iruditzen zaigu gure ikasleek entzutea beste erakunde batzuei ere bizikidetzaren inguruan zelan egiten duten eta nola. Jasotzen ari garen emaitzak oso polita dira, oso pozik gaude horrekin. Hau horrela esan da ematen du oso erreza dela. Adostoki bat jartzea oso erreza da, bi eserleku jarri, belarri baten marrazkia eta hau baten marrazkia hori jartzea 5 minutuko lana da. Bitartekaritza zerbitzua jartzea martxan oso erreza da, baina mantentzea da oso zaila. Eta honek eskatzen du lan asko eta implikazioa. Guk inoiz ez diogu esaten, inori hau oso erreza da. Hasi eta funtzionatzen du. Oinarri batzu behar dira. Toki askotan martxan jarri izan du da, eta esaten dute ez du funtzionatzen. Guk garbi daukagu, honek funtzionatzeko oinarri bat egon behar dela ikuste ez dena, eta da adimen emozionala. Adimen emozionala ez baldin bada lantzen, hau mantentzea zaila da. Honekin batea, ikusten genuen baita ere, gure gizarteak ze evoluzio daraman, eta ikusten genuen sare sozialetan eta sare sozialekin, WhatsAppekin, eta zenbait deno dakigu, ez dago esplikatu barrik. Esaten dugu gazteen artean ze arazoak egoten diren, eta helduen artean ere bai. Ze helduok ere, askotan erabilera aztertu dezakegu egokia edo desegokia ematen dugu. Baina bai ikusten genuen hor ere urrats bat eman behar genuela. Eta hor sortu genuen ziberkide taldea, laugarren DBH-ko ikaslek, eta programa bat osatzen dugu non ziberkideko ikasle formatuak izaten diren, ja aukerak eta aurtengoa eginda dago eta formazioekin hasiko dira, eta hauek tutorizatuko dituzte LH-ko 5. eta 6. mailakok eta DBH-ko 1. mailako ikasle. Zere beraien arteko lenguaia elkar hobeto ulertzen dute, eta importantea da beraiek ere referente bat izatea edozein zalantza kezka dutenean norengana jo. Guzti hauek osatzen dute gure kide programa, gure zuhaitzaren adar importante bat, bizikidetza positiboaren inguruan dauzkagun estrategia eta elementuak. Guzti horiei jarri dugu izen bat, bataiatu dugu kide izenarekin. Kidetasun dinamikak eskolarako. Aipatu nahi dut, eskolan guk bitartekaritza zerbitzuak eta dauzkagu bai jolas garaian eta bai jangela ondoren ere. Eta jangela ondorengo hori aipatu nahi dut. Oso importantea da, eta nik Laurari, hemen gure artean dagoena, auzolaneko arduradunari, eskertu nahi diot, auzolanek ere eskolarekin batea arlo hontan egiten duen lana. Begiraleek ere izan ditugu ikasleekin batea formazioetan 2 urtetan. Hori oso importantea da, beraiek ere parte sentitzea. Eskolako proiektuaren parte sentitzea. Eta komunitate guztia parte sentitzea. Familiak adimen emozionaleko formazioa jaso genituenean, formazio dexente egin genituen familiekin. Eta oso polita izan zen ikusten nola familia batzuk beste familia batzun formatzaileek izan ziren. Iaz ere, egin genuen beste formazio bat. 25 familia egon zirenak, formazio horretan adimen emozionalean. Eta ez dira aspertzen, ez zarete aspertzen. Aurten ere esan digute, egin daiteke ez da familientzako indar pixka bat formazio gehiago eskaintzeko. Egia da ez garela iristen, nahi dugun guztira. Baina baita ere egia da jarraituko dugula esfortzua egiten. Buruan badauzkagu zenbait gauza, eta gauzatzen baldin badira, irukideko familiak hemen zaudetenak eta enteratuko zaudete. Bale? Batu nahi dut beste talde bat daukagula, bizikidetza behatokia dena, eta azkeneak utzitan eukan zehar aurten, aurreko ikasturtean 10. urte urrena ospatu zuten, eta aurten 11. urtez ere lanean arituko dira. Eta bizikidetza behatoki hori osatuta dago ikastetxeko irakasle ez diren langileen ordezkari batzuk,
familiak eta kale hezitzaileen artean. Eta hauek ere, bilera batzuk izaten dituzte, bizikidetzaren inguruan eta eskolaren inguruan beraien hausnarketak eta egiteko.